Eta utzean argiaren abiadura asko zere txikiagoa balitz? Gure unibertsoan, argiak utzean daukan abiadura 300.000 kilometro segundokoa da. Baina demagun 50 kilometro ordukoa dela soilik. Gure pertzepzioa nola aldatuko zen ulertzen lagunduko digute Carmen txirrindulari profesionalak eta Luis, haren entrenatzaileak. Carmen berehala helduko da 25 kilometro orduko abiadurara. Hau da, argiak utzean daukan abiaduraren erdia. Eta bertatik bertara biziko ditu efektu erlatibistak. Carmenek horrela ikusiko du mundua. Lehenik eta behin aurrean daukan guztia urdinixka ikusiko du. Doppler efektuaren ondorioa da hori. Kolore bakoitza uhin elektromagnetikoaren luzera desberdin bati dagokio. Urdinaren uhin luzera gorriarena baino askoz txikiagoa da. Eta aurrean dituen objektuen argia, nola edo ala abiadurak zapalduta agertuko zaio Carmeni. Hori dela eta urdinxkak ikusiko ditu objektuak. Baina gainera, Carmenek aurrera begiratzen duenean tunel baten barruan bezala sentituko da. Erdigunekoa oso distiratsua izango da eta ingurukoa oso iluna. Kontua da Carmenek argi gehiago jasoko duela bere mugimenduaren norabidean. Euriaren azpian korrika egitearen modukoa da, bularra bustiko duzu beti bizkarra baino gehiago. Eta hori gutxi balitz, Carmenek dena deformatuta ikusiko du. Penrose Terrellen errotazio efektuaren gatik gertatuko da hori. Izan ere, objektu baten zatietako bakoitzaren argia ez daune berean iristen begietara. Entrenamendua bukatzen duenean, Carmenek azken efektu erlatibista bat biziko du. Luis adineko gizon bat izango da orain. Izan ere, Carmenek eta Luisek triangelu bat egin dute espazio denboran. Luisek alde bat baino ez du egin, baina Carmenek bi alde ibili ditu. Eta erlatibitatea bihozkabea da. Lerro zuzenean dagoen horrentzat denbora azkarrago doa. Bikien efektua da hori.